Ongi etorriak terrazeoan saiora, Astelenero aiaraldea.eus atarian, 8:00 elkarrizketak, eskualdeko kultur sortzaileak eta beste 11 kontu gehiago ekarriko ditugu. Eta gaurko honetan ekonomatuan egin du hitzordua eta gurekin daukagu Ainhoa Garaio Segurola, ekonomatuko kidea da bera. Konta iguzu Ainhoa, zer da ekonomatua? Kaixo, ekonomatua bere sortu zen duela urte eta piku, elikaduraren hildoa pizkat lantzeko Laudio eta Aiaraldea mailan, eta bertan saltzen ditugu bertoko eta produktu ekologikoak. Orain ostiraletan eta larunbatetan irekitzen dugu, eta badaukagu erosketaz aparte taberna eta jatetxe zerbitzu eta asteburuetan. Eta orain, azkenengo gehigarri moduan, larunbatetan hasi gara egiten Abastos plazan kultur ekitaldi desberdinak, Euskal Herriko sortzaile desberdinekin. Gehienak musikara doaz, baina ez dakit. Beste hainbat materia ere landu nahi ditugu uda osoan. Aiaraldea ekintzen faktoriatik beraz beste egitasmo edo lanlerro bat jarri duzue abian, elikaduraren aipatu diguzu, tokikotasuna eta Euskal Herriko produktu jaki ekologiko gain, sortzaileak ere oso presente izango dituena. Asteburutan Laudion irekiko duzue denda, baina interneten ere bai badago eskura, ezta? Bai, orain arte izan dugu online egiteko aukera, baina hemendik aurrera pixkat uda arrarotxo bat izango denez, eten egingo dugu irailera arte berriro. Eta irailean hasiko gara martxan ekonomatua eta online denda irekita. Udako eskaintzan beraz kultur programazioa erantzi diozue, baina urtean zer zuen asmoa zein da? Gure asmoa da, esan bezala, elikaduraren lan hildoa, hainbat aisialdira biltzea, eta baita egunerokotasunera erosketa denarira. Asteburu honetan Iker Lauroba izan zen Abasto plazan, ekonomatuan, hurrengo gonbidatuak zeintzuk izango dira? Ostiral honetan daukagu Abere eta abuztuaren lehena, larunbatean, Jon Gurrutxaga eta Urbi Lartola ditu laguntzan. Eta horretaz aparte, pixkatu gogoratzea, aukera barazki jale eta haragi jalea daukagula ekonomatuan, burgerrak, pizzak, patatak eta hainbat edari. Hortze gonbita beraz, ostegunetik larunbatera ekonomatuan bisita egiteko eta bertako produktu ekoizle eta sortzaileak ezagutzeko. Diezen eskutik. Artegintzaren bideetan barrena dabil, urratz sendoez. Batzuetan, bizipozez gainezka. Azerre, beste hainbatetan. Saminez bezala, itzaropenez. Ironiaz beste, samurtasunez. Emakumezkotasuna, erabatekotasunez bizitzeko aukera egin duen poeta baten kantua dario ibilbideari. Kantua multzua ireratu zinoiz. Garrasi sarkorrere bihurtzen dakien kantu errebeldea. Erradikala, sanoa, egiatia, ezinbestekoa. Mundu hobe eta justuago bat baletor, halakorik ekartzeko gauza izango bagina, kantu hori Espainetan ekarriko duen mundua izango baita. Edo ez da izango. Alberdania argitaletzeak plazaratutako liburuaren azkeneko horria dugu hau, eta pitin bat Iza Diazen ibilbidea laburtzeko alegintzoa. Bazatoz irakurketarekin Iza? Bai, erabat gainera. Oso ondo laburbilduta dago kontrasalean hori liburuaren edukia eta liburua bera eta hor dauden poesiak, bai.
1976an Laudion jaioa, eta jaioa do trebea gauza askotan, ez? Izan ere 3. liburua da, aurkeztu berri duzun hau, poesia alea gainera, Sano Erradikal izenburua jarri diozu. Sano Erradikal, azaldu zara? Bai, goitik bera gainera. Izenburuarekin egin duguna ere, bai, hemen dago hitz jokoa, bai. Orduan, Sanok berak bi adiera ditu, bai, lehenengoa da oso, eta bestea da osasuntsu. Eta gero, erradikal hitzak erreferentzia egiten dio erroari, bai. Eta orduan, izenburu horretan adierazten, bildu nahi izan dudana da, hoize. Mundu hau aldatu behar dugu eta erroetatik etorri behar da eraldaketa eta iraultza. Bestela, ez du balio. Eta hori da hitz jokoa, bai, oso erradikala eta gainera erradikaltasun hori osasuntsua da. Poesia aukeratu duzu, olerkiarekiko lotura nondi datorkizu? Bueno, topiko bada, baina egia da txikitatik, bai. Eta orduan oso gazte-gaztetatik irakurri du poesia, eta hori izan da nik idatzi dudana eta besterik ez dut inoiz idatzi. Ez ipuinik, ez novelarik, ez saiakerarik, ez bestelakorik poesia. Eta hola? 3. liburua da Sano Erradikal, baina aurrez 1986an ura badoa maldan bera eta 89an Ontzi Ilunak liburuak idatzi zenituen, 20 urteko etenaldi bat, egon da gaur arte. Nabari alda edo zer dela eta berrartze edo plazaratze hori berriro? Nik urte hauetan guztietan jarraitu dut idazten, baina argitaratzeko asmori gabe edo hola, ez? Hor ere, bada ere bai, bizitzak berak buelta asko ematen ditu eta bizitzak berak ere bai eramaten gaitu bide batzuetatik eta hor nik izan dut ere bai, olako denboraldi bat edo ilunaldi nik deitzen dudan bezala, luzea izan dana, sakona izan dana eta gatza gainditzeko, baina hori ja gainditu egin genuen eta hori. Eta liburu hau hasiera batetik argi neukan, zuzenean argitaletxeetara bidali nahi nuela, buruan oso ondo egituratuta nuen, nola nahi nuen egituratu, zer idatzi nahi nuen, zer iburu, zer barruti, zer atera behar nuen, eta hola izan da, bai. Zenbat denborako prozesua izan da? Hauek dira, hemen jasotzen diren poesiak eta hola, dira azken labekadakoak, idatzi ditudan berrienak eta azkenak. Eta espreski liburu honetarako idatziak. Bai. Poesia literaturaren alaba txikia dela erantzun izan diogu askori, hala alda edo nola ikusten duzu poesia gaur egungo hamarkada edo garaiotan? Zelako tokia du, zelako harrera dauka? Bueno, egia da, poesiak, ez da ere gehiengo baten autua, literaturari dagokionez, baina gero beste alde batetik, azken urte hauetan, nik uste dut euskaraz argitaratzen ari direla, poesia liburu desente ez dakit, kopuruari dagokionez baino, ni oso ilusionatuta nago ikusten dudalako nesken ahotsa, bai, daukagula hor poesia. Orduan, neska gazteak ari dira poesia idazten, ari dira argitaratzen, eta oso maila polita eta niretzat oso pozgarria. Irakurleak zer topatuko du liburu honetan, Isa? Topatuko du bizipoza, topatuko du indarra, topatuko du aldarrikapena, topatuko du emakumezko baten ahotsa, topatuko du amorrua ere bai, topatuko du mundu berri baten aldeko apostua, aldarria eta
deialdia, eta xamurtasuna topatuko du, maitasuna. Udaren atarian, ezagutu dugu zure azkenengo lana, aurrera begira, baduzu beste proiekturik buruan? Bai. Baditut 2 proiektu. Eta horietako bat ia bukatzear dagoena, berezia da, nik uste dute holangorik euskal letretan ez daukagula, eta ia da, ea lortzen dugun hori ere plazaratzea, kalera ekartzea, eta harrera ona izaten duen ere. Mundu eta ikuspegi berriak erditzera dator beraz, Isa Díaz López Laudiorra. Amaitzeko gustatuko litzaiguke, zu ados eta prest baldin bazaude beti ere, zure azken liburu honetako pare bat pieza ezagutza, pizgarri gisa ziur gure entzulek ere bai oso gustora hartuko dutelata. Animatuko zara? Bai, ados. Erran eta urra. Zer daukanik errateko? Zer daukan? Minak itotan agon, ezin naun mintzatu. Arnazari bide emateko arindu behar dun mina. Mina arintzeko egin behar dun berba. Egin behar dun berba. Berba bakoitzeko min tanta bat gutxiago. Urra esan errezela, pertsonala dena, politikoa baita. Aupa aizpak. Erremintak eta erreferenteak behar ditinagu. Beharrezkoak zaizkigun. Erremintak. Aingura erdol txuetatik askatzeko. Hiltzatutako ereduez libratzeko. Uztarrietatik jare egiteko. Girgiluak erauzteko. Erreferenteak. Iparrorratz argi eta distirantak. Sasi eta laino artean orientatzeko. Erreferentzia puntuak zeruan argizagiak nola. Piratak gaitun marrazoen itsasoan. Piratak, ez sirenatxoak. Gure kantuak ez ditun haienek alantuak. Askatasun baladak eta matxinadarako deiadarrak ditun. Esa antz, hi, zangoak zalu eta burua argi. Sano erradikal. Gurea, emakumetasuna balioan jarri. Eta bai, bizitzak erdigunera ekarri. Eta bai, elkartasuna jorratu. Elkar zaintzea, elkar maitatzea, elkar babestea, elkar onartzea, jendarte berri batentzako ongarria. Bestela bizitzak ez du merezi. Eta bai, samurtasuna. Samurtasuna sendo sustraitzea, jendarte sano horretako humusa. Bestela bizitzeak ez du zentzurik. Eta bai, gurea, elkarrekiko unibertsalak barreiatu. Gurea, harreman horizontalen substratu. Hortzu bialentzoak, sano erradikal biluztu eta jantzita, eskerrik asko Isa gure terraza honetara gerturatzeagatik, espero dugu aurrean zan ere zure berri, zure eleberri edo zure poesia liburu gehiago ezagutzea. Eskerrik asko zuei, placer bat izan da, benetan izan. Eta saioari amaiera emateko, Kultur Sortzaien plaza estreinatuko dugu gaurkoan, zer eta Izaskun del Cerro piano jole urduñarrarekin, ongi etorrea, Izaskun? Eskerrik asko. Aurten atera duzu lehenbiziko diska eta kantu bat aukeratu duzu saioari amaiera emateko, ezta? Zein? Bai, Martxoko Sumendia. Martxoko Sumendia erabaki dut, niri da gehien gustatzen zaidala, itzen nahi eskotxean, eta da emozioan estanda, ez? Eta, diskoan da agertzen den abesti bakarra ni bakarri jotzen dudana, eta hori, horregatik. Izaskun del Cerrorekin agurtuko gara eta datorren astelehenean berriro ere itzuliko gara.